Kaixo entzule, Alberto Matxain naiz eta Radio Benzeremos podcasta entzuten ari zara. Ongi etorria gogoratu Gose Grebalariak seriaren bigarren saiora. Aurrekoan, RAF, Grapo eta PCRko kideen gose grebak esposatu nituen, baita turkiar preso politikoena ere. Borrokalatzak izan ziren, tragikoak eta lorpen esanguratsurik gabeak, talde hauek zuten babes soziala txikiegia zelako eragin politikoa edukitzeko. Yaqui dueñas, para mi amada tierra, Yayagua, siglo XX. Me despedido. Gaurkoan, inpakto politiko handia izan zuten bi borrokaldi aurkeztuko dizkizuet. Hasteko, Boliviara goaz, 1977 urtera. Entzun Eduardo Galeano hitzaldi batean kontatu zuen gertakari hau. Quiero aprovechar para hablar de otra mujer que murió hace poquito, una amiga mía boliviana, Domitila Barrios, de Chungara, era su nombre de casada, después se divorció, tenía 10 hijos. Y yo la conocí en un pueblo minero llamado Yayagua, donde estuve pasando un tiempo, en una asamblea de mineros. Ella era la única mujer, eran todos hombres. Me sorprendió encontrar una mujer en medio de aquel hombrerío y más me sorprendió verla en acción. Ella se alzó entre todos, interrumpió una discusión que llevaba ya mucho rato y dijo: yo quiero preguntar es Tito quiero preguntar, ¿cuál es nuestro enemigo principal? Y entonces se alzaron voces que decían la burguesía, la oligarquía, el ejército, la tecnocracia. Y ella corrigió: no, compañeros, no. Nuestro enemigo principal es el miedo y lo llevamos adentro. Un tiempo después, en otro viaje posterior a Bolivia, la encontré de nuevo en la plaza principal de La Paz, sentada en medio de la plaza junto con otras 4 mujeres que también venían de la región minera de Oruro, las 5 sentaditas ahí en medio de la plaza, con unos carteles que advertían que estaban en huelga de hambre hasta que cayera la dictadura del general Banzer. La gente que pasaba y las veía se burlaba de ellas y comentaba así que 5 mujeres van a derribar una dictadura militar. Yo me quedé viendo aquello, escuchando. Volví después, al día siguiente y a la semana siguiente, y las vi crecer. Las 5 mujeres se convertían en 50, que después fueron 500, y después 5.000, y después 50.000, y después 500.000, y la dictadura militar cayó. Las 5 mujeres no estaban equivocadas. Ellas derribaron una dictadura militar. El equivocado era el miedo. Galeanok esposatutakoa ulertzeko, Boliviaren garaiko egoerari erreparatu behar zaio. Bolivia Latinoamerikako herrialderik pobreenetakoa zen. 60 eta 70 hamarkadetan, 1982 arte, diktadura militar ezberdinek gobernatu zuten. Langileen bizi eta lan baldintzak benetan latzak ziren, erabateko miserian eta esplotazioan bizi ziren eta sindikatu eta alderdi ezkertiar eta iraultzaileetan antolatuta zeuden. Mobilizazio gogorrak izan ziren 2 hamarkada haietan. Pentsa, militarrei aurre egiteko, mehatzariak dinamita erabiltzera iritsi ziren. Armadak langileen jardun sindikal eta politikoa gogor erreprimitu zituen eta sekulako sarraskiak egin zituen. Eta azkenik, garai hartan, Che Guevara gerrilla foko bat pizten saiatu zen aski ezaguna den emaitzarekin.
1971an Hugo Banzer generalak boterea eskuratu zuen eta 1977an, 6 urtez gobernatu ostean, hauteskundeak deituko zituela iragarri zuen, baita amnistia mugatu bat ere. Baina dekretu baten bidez, oposizioko alderdiei parte hartzeko aukera itxi zien. Honek eta amnistiaren izaera mugatuak herri haserrea eragin zuten. Mila 1977ko abenduan, 4 emakume mehatzari eta haien 14 seme alaba adingabeak hiriburura joan ziren eta Artzapezpikutzan gose greba mugagabea abiatu zuten. 4 emakumeak errepresaliatutako 4 sindikalisten emazteak ziren. Oso pobreak ziren eta gosea pasatzea, borrokatzea eta sufritzea zer zen bazekiten. Hurrengo egunean, umeek gose greba utzi eta haien lekukoa Domitila Barriosek, 2 apaizek eta Pezpiku batek hartu zuten. Eskakizunak sinpleak ziren, amnistia orokorra eta hauteskunde libreak. Grebak iraun zuen 21 egunetan mobilizazioa elur bola bat bezala handitu eta masiboa bilakatu zen. Bolivia osoan 1500 pertsona gose grebara batu ziren eta lanuzteak eta bestelako protestak ere izan ziren. Elizak berak protestetan rol garrantzitsua jokatu zuen. Borrokaldiaren 19. egunean, matxinadaren kontrako errepresioaren aurrean, elizak itxi eta mezak suspenditu zituen. Honek jendarte sektore gehiago mobilizazioetara erakarri zituen. Modu batean edo bestean, milaka herritar batu ziren eta gose grebaren 21. egunean, Banzer generalak amnistia osoa iragarri zuen. Banzerren agintaldiak gutxi iraungo zuen, baina Boliviako politika ezen berehala demokratizatu. Hauteskundeak iruzurrutxa izan ziren eta hurrengo 4 urteetan militarrak estatu kolpe gehiago eman zituzten. Baina 4 emakume mehatzarik abiatu zuten gose grebak diktadura anker bat amore ematera behartu zuen eta amnistia orokor bat lortu zuen. Garaipen hartan, herri babes gero eta handiagoak funtsezko papera jokatu zuen. Ikasketarik gabe eta gaur egun existitzen diren analisirako tresnarik gabe, 4 emakume haiek Boliviako gehiengoen premiekin konektatzea eta diktadura militarrari aurre egiteko borroka moldearekin asmatzea lortu zuten. 2013an, 35 urte beranduago, Luzmila de Pimentelek, Nelly de Paniaguak, Aurora de Lorak eta Angelika de Floresek, haien seme alabekin baraua abiatu eta matxinada piztu zuten 4 emakumeek, handetako kondorraren ordenaren kondekorazio nazional prestigiotxoa jaso zuten. Boliviar estatu plurinazionalak nazioari edota gizateriari egindako zerbitzuengatik herritarrei emanaldien aitortzarik garrantzitsuena. Domitila Barriosek urtebete lehenago jaso zuen, hil eta gutxira borroka bizitza oso baten aitortza gisa. Eta orain, Boliviar emakume hauen borroka ezagutu ostean, Ipar Irlandara joango gara. I am a proud young Irishman in Ulster's hills. My life began a happy boy. 10 preso errepublikarren bizitza eramango zuen borrokak 5 urte iraun zuen. Gods and man's laws. 70. hamarkada hasieran, gobernu britainiarrak Meiz izeneko espetxea eraiki zuen eta preso errepublikarrak bertan sartu zituen. 1976tik aurrera, kriminalizazio politika deitu zenaren baitan, espetxeratu berriei estatus politikoa ukatu zieten eta uniformea eramatera, lan egitera eta gainontzeko presoek betetzen zuten araudia betetzera behartu nahi izan zituzten. Honek tradizio politiko errepublikarrarekin talka zuzena eragin zuen. Brian Finnick Sinn Féin, un siglo de historia de Irlanda liburuan azaltzen duenez, errepublikarrentzat britainiarren okupazioaren kontra borrokatzen zirenak abertzaleak ziren, askatasunaren aldeko borrokalariak eta ez kriminalak. Jada 1917an gose grebak egin zituzten britainiarren kriminalizazio saiakeren kontra eta 1972an Meiz espetxean bertan preso zeuden militanteek kategoria bereziko estatusa deiturikoa gose greben bidez lortu zuten. I saw now in my own young life the fruits of... Orduan, esan bezala, 1976an Britainiar gobernuak kriminalizazio politika martxan jarri zuen.
Martxoaren batetik aurrera espetxeratutakoak modulo berriatan sartuko zituzten, ez zuten kategoria bereziko estatusa edukiko eta espetxeko arauak errespetatzea exigituko zieten. Erregimen berriaren baitan espetxeratutako lehen irako kideak, 18 urte besterik ez zituen Kieran Nuyentek uniformea eramateari uko egin zion. Une hartan hasi zen Maindiren borroka. Convicts uniform, nor meekly serve my time. Espetxe arauak errespetatzeari uko egiteak onurak galtzea zekarren. Kondena beherapenik ez, bisitarik ez, janari paketerik ez, espetxeak ezarritako dieta zorrotza, ziegetan altzari minimoak edukitzea eta senide eta urkoei presoi buruzko informaziorik ez pasatzea. Presoek eta kanpokoek kontaktua galdu zuten eta horrela kanpokoek barrukoei pista galdu zieten. Ira bere aldetik espetxe funtzionariak hiltzen hasi zen, 19 exekutatuko zituen borrokaldiak iraun zuen 5 urteetan. A trusty slave, no strangers. 1968an, Maindiren borroka hasi eta 2 urtetara, 300 presotik gora borrokan zeuden. Presoak, funtzionarien erasoen aurrean, ziegetatik ez ateratzea erabaki zuten. Ziegetan ez zuten ez dutxarik ez da komunik ere, Maindiren borroka garbiketa greba bilakatu zen. But I'll wear no cost. Ziegetan zizareak biderkatzea ekiditen saiatzeko, presoak kaka paretetan zabaltzen hasi ziren. Honekin batera, pixa ate azpitik pasabidera egiten hasi ziren, baina kartzeleroek pixa ate azpitik berriz ziegetara pasatzen zuten. Ordurako, presoek ziegan ez zuten ezer, manta eta koltsoia besterik ez, eta kartzeleroek pixa ziega barrura sartzean koltsoiak bustitzen zizkieten. Horrela, Meiz espetxeko presoen egoera nabarmen okerrera egin zuen. Bobby Sandsek idatzi eta Mitchell Sarasketak euskaratu zuen Egun bat nire bizitzan liburuak ederki erakusten duen moduan. Decade of fears of Fiji. Kalean, borroka fase honek ez zuen eragin handirik izan zirkulu errepublikarretatik haratago. Senideek ekintza batzordea deitu zuten antolatu zuten eta presoen borroka gizarteratzen aritu ziren. Senideen ekintza batzordeak Sinn Féinengandik haratago joateko ahalegina egin zuen, jendartearen sektore berriak presoen borrokara erakartzeko helburuarekin. Grim each block cell. 1969an, Maindireen borroka hasi eta 3 urtetara, Margaret Thatcherrek hauteskundeak irabazi zituen. Ordurako, Irak bere gertuko kolaboratzaile bat hil zuen eta Thatcherrek irabazita aste gutxira, egun berean, 18 soldadu eta erreginaren osaba hil zituen 2 ekintzatan. Hurrengo hilabeteetan, presoen bizi baldintzak are gehiago gogortu ziren. 1980ko urrian, Maindiren borroka hasi eta 4 urtetara, 7 presok gose greba abiatu zuten. Greba honek 53 egun iraun zituen eta negoziazio prozesu baten ostean akordio batekin amaitu zen. Baina Britainiar gobernuak presoak engainatu zituen eta 1981ko martxoaren batean, aurreko gose greba amaitu eta 4 hilabetetara, Bobby Sandsek, Meiz espetxeko Irako arduradunak, gose greba abiatu zuen. Hurrengo aste eta hilabeteetan, Irako eta Inlako militante preso ugari batuko ziren. Kalean, senideen ekintza batzordeak Irak eta Sinn Féinek presoen borroka aktiboki babestu zuten. Doesn't seem quite so long ago. The last time that I saw you. Badira pasadizo pare bat grebalarien mentalitatea kokatze laguntzen dutenak. Gose grebaria ekiteko, Bobby Sandsek Meiz espetxeko Iraren ardura utzi zuen. Bere ordezko logikoa bere bigarrena zen, Shena Walsh, baina Sandsek bere ardura Brendan McFarlanei pasa zion. Honek arrazoia azaltzeko eskatu zionean, Sandsek erantzun zion Walsh bere lagun honena zela eta ez zuela hiltzen utziko, baina berak hiltzen utziko zuela. Gerora, Sandsek McFarlanei galdetu zion ea bazuen greban bere lekuko hartuko zuen norbait eta McFarlanek erantzun zion baietz bazuela, Joe McDonnellek hartuko zuela bere lekukoa. Sands pozik gelditu zen, McDonnell pertsona sendoa zelakoan eta ez zuelakoan huts egingo. Gose greba irabaziala hil arteko borroka izango zen. Entzuten ari zareten ahotsa Brendan McFarlanena da. Abesti hau Bobby Sandsen omenez konposatu zuen. But you dare to prove them wrong, and in death
you tore away the chains to let the world hear freedom's song. Yet the heartache and pain linger on. Are still here, though it's so long since you've gone. But we're stronger now. You showed us how freedom's fight can be won. Ez usteko gertakari batek gose grebaren inpaktu politikoa biderkatuko zuen. Wish there was an easy road to choose. Bobby Sandsek borrokaldia abiatu eta egun gutxitara, Fermanagh South Tyrone hautez barrutiko parlamentari independentea hil zen eta ordezko bat hautatzeko hauteskundeak deitu zituzten. Garai hartan, Sinn Féinek ez zuen hauteskundeetan parte hartzeari buruzko ildo garbi bat, eta Bobby Sands aurkeztea erabaki zuen gose grebari oihartzun handiagoa emateko helburuarekin, lehen egunetan bere eragina eskasa izaten ari baitzen. Ustekabean, Sandsek hauteskundeak irabazi zituen, eta Westminsterreko parlamentari hautatua bilakatu zen. Aste gutxitara, Sands hil zen, eta jarraian beste 9 gose grebalari zendu ziren. Haien artean, Joe McDonnell zegoen, Bobby Sands hil zenean gose greban bere lekukoa hartu zuena. Azkenean, 6 hilabetetako borrokaldi latzaren ostean, gose grebari amaiera eman zioten, eta 3 egun beranduago, Thatcherren gobernuko Ipar Irlandarako estatu idazkariak adierazi zuen espetxe politikan hainbat aldaketa egingo zituztela. Presoek euren arropak janzteko eskubidea izango zuten, libreki antolatu ahal izango ziren eta bisita gehiago edukitzeko eskubidea izango zuten. Ikaragarri garesti ordainduta, maindiren borroka piztuko zuten eskaeretako batzuk lortu zituzten. Freedom's fight can be won. Baina espetxe erregimenean lortutako onuretaz haratago, gose grebak inpaktu izugarria izan zuen Ipar Irlandako politikan, gatazkaren mugarri nagusietako bat izateraino. Bobby Sandsen hiletan 100.000 pertsonek parte hartu zuten, mugimendu errepublikarrak babes sozial handia bereganatu zuen eta nazioartean aldekotasun garrantzitsua lortu zuen. Sinn Féin alderdi minoritarioa izatetik lehen mailan jokatzera pasa zen. Garai hartan alderdi txikia zen eta hauteskundean parte hartzeari buruzko eztabaida garatzen ari zen. Bobby Sandsen garaipen elektoralak eztabaida argitu zuen. Sinn Féinek iragarri zuen aurrerantzean Ipar Irlandako hautes barruti guztietan aurkeztuko zela eta oinarri elektoral esanguratsua egonkortzea lortuko zuen. Sandsen garaipenak The Armalite and Pollbox Strategy edo fusila eta hautesontzia deituriko estrategia finkatzen lagundu zuen. Mugimendu errepublikarrak hurrengo 14 urteetan garatuko zuena Stormonteko akordioek borroka armatuaren amaiera ekarri arte. Gaurko saioari, gose greban hil ziren Irlandar preso errepublikarrak omentzen dituen abesti eder honekin emango diogu amaiera. Ongi izan eta hurren arte. Throughout their struggle for Irish freedom, many Republicans have paid the ultimate price. Between 1917 and 1981, 22 Irishmen died in hunger strike in this ongoing struggle for Irish independence. The names of these comrades should never be forgotten. Thomas Ashe, Kerry, 1917. Terence McSweeney, Cork, 1920. Michael Fitzgerald, Cork, 1920. Joseph Murphy, Cork, 1920. Joe Whitty, Wexford, 1923. Dennis Barry, Cork, 1923. Andy O'Sullivan, Cork, 1923. Tony Darcy, Galway, 1940. Jack Sean McNeela, Mayo, 1940. Sean McCoy, Tyrone, 1946. Michael Gohan, Mayo, 1974.
Frank Stagg, Mayo, 1976. Bobby Sands, Belfast, 1981. Francis Hughes, Bellaghy, 1981. Raymond McCreesh, South Armagh, 1981. Patsy O'Hara, Derry, 1981. Joe MacDonald, Belfast, 1981. Martin Hurson, Tyrone, 1981. Kevin Lynch, Dungiven, 1981. Kieran Doherty, Belfast, 1981. Thomas McElwee, Bellaghy, 1981. Michael Devine, Derry, 1981. Radio Venceremos, rompiendo cercos.